Konponbidearen elkarbizitzaren eta preso zein ieslarien etxeratzearen aldeko kalejira eginen du Sarek uztailaren lauan. San Fermin bezperetan eta edozein aldarrikapen egiteko Iruña erakusleio paregabe bihurtzen denean, euskal preso eta ieslarien etxeratzea eskatzeko kalejira antolatu du Sare herritarrak. Hau erran bezala uztailaren lauan arratsaldeko 7:30 Sarasatetik abiatuko da. Salbuespen neurriak ez du behingoz konponbidea denak etxera lelopean. Zinez pentsatzen.